Allah sözüne kalsın.
ahí que le va a meter para el pueblo. ¿Es para que lo va cuando se haga esto? Vaya un bailón le indica para ir para hacer el con el volante a la derecha. Ay, me había que yo no llevo, no se la han cambiado, pero eso ha sido todavía que tiran la palanca. Esto es con la Francestón, ¿no? Sí. Esto no hay nada, no pasa por allá. Y lo han montado y todo arriba. No, con la bobina. Igual que le lleva ahí al lado. Un lado y otro abajo y abajo la tapa. Anda, yendo la bici. ¿De la charanga? Este. No es este.
Ya. Ah, no, se piensa acá, buena vez. Carga. Ahora pechada. ¿Qué mariconita y palma? ¿Qué todo? Oye, palma. ¿Qué palma este? Toma, ¿viste? No, ese. Ya palmamos, Mario. Ya palmamos. Ah, Josu. Ven a mí. No, no le vayas, no le des. Vad säger jag? Där är man med. Con los botellines, tienen. Dile que venga por la derecha, ¿eh? Vamos, vamos. Terminamos la carrera. Falta una vuelta, falta una vuelta. Ya termina. Dos pones, ¿eh? Los dos lo viendo para acá. ¿Quién va primero, eh? Ahora ya cuando entre. Dos estamos para aquí, pero vamos para allá. Ahora, güey. Ahora, güey. Oh yeah, I think it will. So this.
Biari zabalik egon daila, zabal egon daila. Lehen egon da bezala zabal egon daila. Alayım mı orayı? Alayım mı ya? oye, andalo con sonido, oye, encima.
Nie będzie wiedział, że
Nada, Corinthians.
ondoan dagon harri zilindro antxinako horri. Egualdia, epela deko, baina ero bezan dute, hotza da, eta ondio eta berotzea alde diardu. Gerturi dagona eta txiki hori, Agustin Ostolaza dugu, eta haundi hau, atzean dagoen hau botilaren ondoan, herritarra, Buenatxo bigarrena. Agustinua hasi ere ematena. Epailia Gerturi, Ostolaza Gerturi eta harri ibiltzailea ere berdin. Ustendeko Ostolaza ladia. Bat. Ja, Buenatxo. Bi. Hiru. Lau. Baduaz, berotuaz. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Hamar. Hemeretzi. Hogei, ederki Buenatxo, hori begori. A ber, txalo horiek. Lan edarra bi arroi jasotzaileak egin dutena. Eta Buenatxo, karo, izatuko dezu. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Hamar. Maika. Masei. Mazazpi. Mazortzi. Hemeretzi. Hogei. Oingo harria dano dakio errezitzu bat idala. Harria, arrua bat azkuna, baina denbora gutxi eguan altzatu. Horaitzaileak harri horren 10 arruako kubikoeri launa altzau aldu. Eta izkolari bakotxak enborbana eman. Alde batetik, Ostolaza eta Arozkide. Euren aurka beste aldetik,
Buenatxo eta Olaza Gazti. Aber zeinek lan guztia azkarren egiten du. Eta istolarien lana ez da hor bukatzen. Harria zuzenien abai aurretik egin dute lana da. Baina istolariak txingekin beste iruna buelta eman beharko dituen. Txinga horiekin. Zeinek lanak azkarren egiten dituen, bikote haure izako da irabazen. Ariak emango diue, Arozpidek eta Olaza Gazti. Horrek enborbana ebaten dutenean, jarraian harria zutzeileak. Lanuna altzau aldi eman. Horreta jarraituko dute, euro lana bukatu arte. Eta gero, aizkolariak lehen esateko bezala, zeina untze ero plaza, iruna buelta txinga horiekin. Harria hau ez dute izango, txingekin lana egin beharri, baina harriarekin nahikoan lan dute. Gerturi, Olaza Gazti, Gerturi, Arozpide, azeri dira lana egiten. Oida, Jose Mari, hori. Luza Angel. Hemen bilakuru esaten dute Arozpiden alde. Da Olaza Gazti, da Arozpide aldia bakarrik. Buenatxo eta Ostolaza behar dira, zeinen alde. Hemen bilakuru esatu baten ere atzekaldean, Arozpiden alde. Gero dirurik ez da hola, dirua badago, aposturako badago dirua. Ha, Jose Mari, Luza! Oide, Angel, hori. Buskatu. Antolatzen dago, gainean kalpea. Gazkoak aurrera. Ia Olaza Gazti, hori zu, alboko egingo dute, eman! Gerturi, Ostolaza, Gerturi! Baita ere Buenatxo ere, Gerturi! Hiru altzau ditu Buenatxo. Laugarrena badua goruz. Eki Ostolaza, lau. Bat, Ostolaza. Bi. Hiru. Gerturik Angel. Lau. Oso edarriti hasi da, eta ala diardu, baina hemen bukaera ikusi bia da, bukaera.
Ea, Angel. No, Berturi, venga. Va. Bi. Hiru. Lau. Gerturi Ostolaza. Ja, Ostolaza. Bat. Bi. Hiru. Lau. Josemari, sei. Atxinaldia. Eta Ostolazak lau gauza berdintzen digua. Horria bia eskolaria, janta egurra. Kontuz, Angel, kontuz. Minik hartzerik ez da komenita. Jaiak ondo pasatzia, bai? Angel ordua, jota urrera. Hasieran esateko. Bukaera balio dula, bukaera. Ja, Josemari, luzatu. Bukadu, Angele. Ostolaza bat. Ostolaza bi. Buenatxo bat. Ostolaza hiru. Buenatxo bi. Buenatxo. Hiruna. Lau Ostolaza. Buenatxo. Laugarrenak Buenatxo. Gauza berdintzu gauzak. Buenatxo. Deixi lo aktua. Angela zidan bezala jarraitzen du Angelik. Eta Ostolazak, edo zerak Ostolazak ez,
Olazagasti ez da gero zelan hartzen dituen atxinaldi horiek. Nekatu jantzea, Joselari. Zer gero hana burdo arte. Gerturi Gostolaza, venga! Va! Sí, Gerturi Goenatxo. Iru. Lau, Gostolaza. Iago Eratxo. Bat. Bi. Hiru. Lau. Iauz. Gerturi Gostolaza, venga! Bat! Lau! Ja, Joselari luzak eru alde handio bedua. Bat. Bi. Hiru. Lau. Gostolaza, Gerturi, venga! Hiru.
Angela Ospide sartu daia, azkenengo enborrea. Iago Eratxo. Bat, oso azkar. Bigarren azkarra hau. Hiru, gero azkarra hau dugu. Ia Olazagasti, gerturi. Hau, atxen alderik ez, zumarik, xarra hori du. Atxen arraza bueltatzeko denbolarik ez. Hortina, ia iskolariak azkeneko enborretan. Arri hautzeiak launa altzau hori, eta gero iskolariak zeina urtze ero zeina plaza txingekin. Eta hor ez da bukatzen jaialdia, lazaio. Beste jaialdi daten berri lastra emango deguta. Ostera horrentxe Olazagasti, baina lana bukatzera Ospide. Bost. Ospide bere lana bukatu du. Baita ere, Olazagasti ere. Ez da hote ongirik egon, baina irabazleak Angel Ospide eta Agustin Ostolaza. Eta galtzailerik ez dago, ez du ez izatera, galtzaileak izaterarik Buenatxo eta Olazagasti. Eurok ere lan edarra egin dute. Aber, esku horiek lau herrikidoetan lan egin duteneri, txalo bero bat, ere zinuteta. Agustin, Gerturik, Epailie Gerturik eta erlojoa argi. Bueno, noiz jateko jokatuko dugu txuleta hori. Noiz jateko. Nik amazei baietz. Zuk amabostezez ez daten dezu, nik amazei baietz. Zuleta hundi, izan berreko du. Du Agustin jabio joango bea, erdi bana jatea da. Bale, esan dizut da, bale. Nik amazei baietz.
Ea usti, bat. Bi. Hiru. Lau. Bost. Sei. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Hamar. Maika. Mabi. Mairu. Hamalau. Hamabost. Hamasei, beste bat altzatu hausti, bat du loetera ezatuten da. Ordua baino lehenago, hamasei, zuletan irabazita dago. Ez dakigu, ordaituko du baina, zuletan irabazita. Hola horrekin. Oide hori guenatxo hori, oide sazoia hori. A ber, hilaren zeian Gernika aldetik Azkoitira etorten da txapela hundia. Bizkaitarrebe badute esperantza, bai beste gipuz batzuk, bai Gasteiztarrak, naparre bat etorri getean ez ziteran, baina guenatxo batenarian asko bihurtuko dira. Kontrarioa bastartu da Bizkai aldetik. Benagarria da, hanka apurtu du Puio Gazteak, oso potegi hilartzu eta gogorra dator hori. Baina, berroi egunean hilartzuan egon behar du. Eta txapelketa horretan ez du izango parterik hartzen. Eago eratxo. Bat. Bi. Hiru. Edarki nulo ditue, hori hemen duenatxo. Hori nulo ditue. Hiru botaino baina bi izango ja. Hiru orduan ez da, hori bendu lon. Horrek bi balio ditu, ez bat bi horrek. Eta horrek hiru. Eta horrek lau ez, boste bai horrek, bost ere. Eta horrek bi zazpi. Eta horrek ditu hamar. Hori. Hori daiko eratxo hori. Erartiko eratxo. Bueno, uste dugu bukatu dira erregio honetako lanak, baina orain, dantzari horiek itorriko dira. A ber, hautso txiki horiek, dantzari politoiek, epadantzaren erdira.
Alto taberna. Ya tiene calor. Sini sana stick. Hamaseigarren bikotea, Jose Luis Tellería eta
Batean ikusten Caja de Ahorros Municipalak eman nahi zuzen. 25. lekuan Aritz Iturbe eta Urrategi Albizuri. Hau ere Isak Agirrek emango du. Aritz Iturbe eta Urrategi Albizuri. Laugarren postuan, Garikoitz González eta Miren Guenbe ditugu. Premio emango dionak epaimailan egondan Jon izango da. Azkenean esan ditugu. Baita ere epaimaiko Jonek emanan, hain zuzen. Gero esan dugu, 22. lekuan Jonander Azpitarte eta Itziber Larrañaga. Nereak, epaimaian egonda Nereak emana izango da. Hogeita bat garren postuan Esteban Izagirre eta Amaia Betegi. Nereak entregatuko dio. Hogei garren postuan Gorka Salaberria eta Irune Arizo Barreta, uste dut. Ez dakit nola idatzkia dagoen hemen. Aritz Navarreta barkatu. Eta premio entregatuko diona alkate ordea den Jesus Maria Juaristi izango da. Juan Maria Juaristi, barkatu. Hemeretzigarren postuan Ekain Sardon eta Amaia Ormazabal. Kultura arduduna den Juan Bautista Mendizabalek emango dio hain zuzen. Hamazortzigarren postuan Kimetz Larrañaga eta Eneritz Epelde.
postuan Aitzol Zurupe eta Edurne Etxaniz. Hamaseigarrenak Aritz Iparragirre eta Leire Iparragirre. Hamabosgarren postuan Xavier Alberdi eta Olatz Garmendia. Hamalaugarrenak Ibon Elorza eta Olatz Nograro. Hamairugarrenak Ion Lizurriba eta Aloña Lizeaga. Arriba. Hamaikagarren postuan Unai Arriaga eta Edurne Urzelaieta. Hamargarrenak Asier Alustitza eta Ainhoa Imaz. Bederatzigarrenak Inigo Tomasena eta Josune Sarriegi. Zortzigarren postuan Joseba Iparragirre eta Idoia Imaz. Intxausti. La gorra para venir. Seigarren postuan Jose Luis Telleria eta Maitane Segurola. Bosgarrenak Ekain Erkitz eta Ester Zapirain. Laugarrenak Xavier Susperregi eta Elena Errasti.
Joseba Azpitarte eta Alasne González. Zeinote dira bigarrenak? Bigarrenak Aitzolena eta Amaia Agirre. Eta aurtengo ekitaldiaren irabazleak Ibon Agote eta Iraultza Garmendia. Zorionak! La gorra, se llevó la gorra. Los campeones. Bada badira oraindik beste bi sari hemen bi mai gainean. Hain zuzen ere, mutil eta neska hoberenari ematen zaiona. Eta mutilen arloan Aitzol Enea dugu irabazle. Eta neska berriz Iraultza Garmendia. Mutila berriro esango dugu Aitzol Enea. Ena, barkatu, Ena. Non dago, Aitzol Ena. Mesedez, hurbildu zaitez, mai ingurura. Orduan, bi pilotok, ez? Firmak. Txapela eta pañolua udaletxeak emana. Bar Jose, Garaje Elorza, Bar K5, Mazokia, Guzkuano, Caja Laboral Popular, Caja de Ahorros Provincial, Bar Toma, Ipaz Din, Bar Babagorri, Relojeria, Joyeria Gonzalo, besterik ez. Zuen arreta eskertu eta datorren urte arte. Urrun arte.
Azkar. Casi se choca ahí. Dale. Ambutan aktibo berata. Así que eso no se va muy bien. Eso salió por bonito,